kanpo evaluazioari buruz, guk beti esaten dugu gure aurkezpenetan ebolatzen estena ez dela existitzen. Bai? Ba, ikusi eta ikustarazi behar ditugu ba, gure bueno, ondo egiten ditugunak eta ba, gure debilitatea gure ba, puntu aula batutan eta bueno, ba, horren erakusle dira ebaluazio diagnostikoak, ebaluazio diagnostiko oinarrian daude guk ikastetxetan garatzen ditugun hobekuntza. Eta nazioarteko ebaluazio horiek aztertzen dituzten alderdiek zer nolako lotura duten gure kurrikulumean eta hortik abiatuta ikastetxeek zer egin dezaketen ba, handi, ondorioztatzen diren alderdiei erantzuteko. Arrate gaina, hizkuntzen teknikaria. Bueno, esaten ari gaitzen, ari nakungo garela, ze gauz asko kontatu da ditugu, eta denbora askorik ere ez daukun. Hortaz, bueno, gure emanaldi honetan, bi atal egongo dira, lehen atalean, nazioarteko ebaluazioak deskribatuko edo, bueno, gainetik amintzat esplikatuko ditugu. Eta bigarrenean, prestatuko du ebaluazio horien ondorioak zer erakusten diguten eta zertarako erabil ditzakegun hor ebaluazio horietan agertzen diren datuetan edo ondorioetan. PISA eta PIRS ebaluazioei buruz hitz egingo dugu eta kontuan eduki behar da bi ebaluazio hauek ikasleen irakurtze maila neurtzen dutela, besteak beste, badakigu beste arlo batzuk ere aztertzen dituztela, baina gu irakurmenean erriko gara. Eta neurketa horiek egiten dituzte herrialde aurreratu eta aberatsenetan. Dakizuenez, guk ere izeitik behintzat parte hartzen dugu ebaluazio horietan. Ona gatzara hori da ebaluazioa, ebaluazioen unibertsuan dagoen forum importanteena, nagusiena, PISA eta PIRSen zuzen ere, eta horretan ba, geuk ere parte hartzen dugu. Izein ere, ba, bueno, beste proba batzuk ditugu, badakizue, diagnostikoak, zuzen ere, nahiz eta gure burua, baino, ez neurtu, gure burua gure buruarekin esan nahi dut. Hortaz, hezkuntza sistemarako ere oso interesgarria izaten da, beste nazio batzuekin, beste herrialde batzuekin konparazioak egitea, eta hori PIRS eta PISAren bitartez alizango dugu. Ezta? Bueno, hemen daukagu, bi zutabe hauetan, deskripzio harin bat. Zer den PIRS eta zer den PISA. Hasiera batean, aipatu nahi genuen, eta garbi gera zedin, ba, ez PISA eta ez PIRSek ez dutela kurrikuluma ebaluatzen. Ez dute kurrikuluma ebaluatzen. Beraien marko propioak dituztelako. Hortaz, bueno, ba, ez da geure kurrikuluma ebaluatzen, nahiz eta gauza asko berdintzuak izan edo berdinak izan gure kurrikulumean ere, ba, bueno, PIRS eta PISA aztertzen diren aspektuak edo alderdiak oso antzekoak dira bestalde ere logikoa denez, ezta. PIRS eta PISA saiatzen da ikustea ze kompetentziak ebaluatu behar ditugu. Eta bereziki aztertu behar ditugu testu anitza edo testu desberdina ulertzeko kompetentzia. Hori izango litzateke garrantzitsuena, bi ebaluazio hauetan. PIRS kasuan 10 urteko ikasleak ebaluatzen dira, LH4an zuzen ere, eta IEA erakundeak sustatzen du ebaluazio hori. PISA aldiz, ba, ELGAk sustatu du ebaluazioa DGH-en egiten da, eta 15 urteko ikasleak ebaluatzen dira. Gure kasuan,
Bueno, oain arte bentsat, pisako datuak eduki ditugu, zen proba horiek ba, aspaldi denik berezko laginarekin pasatu ditugulako, ba, datu, ja, datu asko ditugu evaluazio horretaz, baina PIRS kasuan, oain arte, ba, ez ditugu lagina propioa eduki eta orduan hori indika euskagu datuak jasotzeko. Egia esan, 2016 urtean azkeneko proba egin zen eta horretan bai parte hartu genuen eta zain gaude, datu horien zain gaude, ba azterketa datu horiek aztertzeko eta gure ondorioak ateratzeko. PIRS, ustut, bost urterik behin egiten dela eta orduan, ba, bueno, 2016 garren urteko datuak ba, aztertuko ditugu. PISA aldiz, ba, hiru urterik behin egiten da, azkeneko urtean, 2015 urtean egin zen, eta urrengoa izango da 2018 garren urtean. Urte horretan, datorren urtean egin zuzen ere, ba, irakurmenari buruzko, edo irakurmena izango da gai nagusia PISA ebaluazioan, eta orduan aukera izango dugu datu asko jasotzeko. Eta bueno, zer ebaluatzen da? Ba, irakurmena. Beste zutabean daukazue, irakurmena ebaluatzen da. Eta esan duen bezala, ez da kurrikularra, baina kurrikulumarekin badatu sartu askotan. Ikusiko dugu, gero aztertuko dugu, sakonago. Eta ebaluazio hauetan, bueno, erakunde hauentzat, zer da irakurmena? Ba, hasiera batean kapazitateak. Kapazitateak ez bakarrik irakurtzeko, horregatik gure emanaldi hau hildo horretatik zikoan, ez da? Irakurmenatik pixka harata bat duten dara, ez da? Ez bakarrik irakurtzeko kapazitatea baizik eta testuak irakurtzean, testuak ulertzeko, erabiltzeko, interpretatzeko, disfrutatzeko, eta abar. Zentzu horretan, ba, bueno, Isabel Solek esan duenaren arira, jute da guztiz planteamendua. Eta nola ebaluatzen da, irakurtzeko erabiltzen diren estrategi kognitibo batzuk, ebaluatzen dira, testo mota desberdinen bitartez, eta gero galdera batzuen bitartez. Galderak izaten dira irekiak, edo itxiak, baina, bueno, gehiago izaten dira itxiak, baina irekiak ere baina hunde. Hor, idatzi indarko da, eta beste estrategia batzuk ja sortuko dira, ikusiko dira. Hasiko gara PIRS-ekin, eta, bueno, horra agertzen den bezala, hizkuntza ekintza batzuk ulertu egin behar dira, proba hori pasatzeko, eta hizkuntza ekintza horiek gizartean eskatzen direnak esaten dira, edo norberak ere behar dituenak bere lanak aurrera eramateko. Adin hauetan eskatzen zaie ikasleei ba, esan nahiekin eraiki beraien ezagutzak eta beraien beharrezkoak dituzten estrategiak. Gero ere, PIRS-en ere, aipatzen da, ba, bueno, irakurri egin behar dela, jakina, ikasteko, eta beraien komunitatea edo eskola inguruan parte hartzeko edo komunikatzeko. Eta jakina, eta horretan bai PIRS-en, PIRS-a ditzen da edo existitzen ideia honetan, ba, irakurri egin behar da, disfrutatzeko dela. Aztertzagun horrein, ebaluazio honetan, aztertzagun agertzen diren irakurren prozesua. Kontuan hartu behar dira lau prozesu hauek, oso importantea dira ikasleak egin behar dituzten, burutu behar dituzten atasak, eta ikusiko dugu, nahiz eta beste izen batzuekin agertu, gero ere agertuko direla bai PISA-n eta bai gure ebaluazioetan ere. Lehenengoa izango litzateke, hor agertzen den moduan,
informazio esplizitua bilatu eta eskuratu. Horren arabera, informazio zehatza topatu behar dira testua, eta hortik aterako da informazioa literalak esaterako edo ideia. Bigarren prozesu batean, egongo litzateke beste ulermen maila bat, sakonago, beste maila zailago bat, nolabait esateko. Inferentziak egitea, hain zuzen. Orduan, azaleko informaziotik aparte dagoen beste informazio batzuk inferitu daitezkeen informazioak ateratzea. Horra astian dituzue adibide batzuk. Esaterako, argudio batzuen argudio batzuk irakurtzen ditugunean, ondorioztatu horrekin zer esan nahi dugun, eta horrelako ideia batzuk. Hirugarren atalean, oraindik beste maila bat, beste puska bat egiten da ulermen prozesuan, eta informazioak eta ideiak interpretatu egin behar dira eta integratu. Horretarako, eskatzen da ikaslearen munduaren ezaguera edo ezagutzak aplikatzea. Ikasle norberaren eskarmentua edo esperientzia irakurtzen ari denean aplikatzea eta hortik orduan testua maila sakonago batean ulertzea. Eta ja, amaitzeko, testaren edukia eta forma aztertuko da proba hauetan. Testuaren edukien, hizkuntzaren eta gaineko osagaien ebaluazio eta analisia egitea. Hemen esaterako, zehaztu behar da, egilearen ikuspuntua, edo testuaren estiloa, forma eta edukiaren kontua. Hau da, Pearson aztertzen dena. Gero, berantzago ikusiko dugu beraien testu bat. Adibide bat aztertuko dugu, ikusiko dugu testu oso bat, eta aztertuko dugu zer galderak jartzen dituen. Pisan, aldiz, irakurtzea ere, horreko kasuan bezala, pixkat haratago ikuten dala. Irakurtzen ikastea baino, beraiek beti aipatzen dute irakurri egin behar bala ikasteko, hori nabarmentzen dute. Badakizuenez, amabost urteko gazte kapazitateak neurtzen dira, eta suposatzen da, informazio idatzia edo testuak erabili behar dituztela, eta kapaza izan behar direla, testuiek erabiltzeko, interpretatzeko eta horren gainean hausnarketak egiteko ere bat. Zentzu horretan, eta baina arte komentatzen ari garena, irakurmenaren ikuspegia aktiboa da, aktiboa izan behar da. Horrek zer esan nahi du, bizitzaren egoera guztietan ezagupena ezarri esartzeko balio behar da, irakurmen hori. Testuak ere erabili egin behar dituztela, norberaren helburuak lortzeko. Eta pentsamendu eta ideiak modu eraginkorki ere transmititu edo komunikatu egin behar dituztela. Hori dela, pisaren arabera. Ikusten duzuenez, gardenki honetan, nolabait errepikatzen da pixka bat informazioa, egandako informazioa, hortaz, amabost urteko ikaslea gai izan behar da, hiru kompetentzia importanteak menperatzeko. Hau da, testu anitzak irakurtzeko. Gainera, testu horiek erabilera, eremu desberdinetakoak izan behar dira. Eta horrekin guztiarekin, zerbait ataza edo eginkizun, aurrera eraman ahal izan behar dute. Hiru gauza horiek, testu anitza, erabilerik ere muntez berdinen dugu nahi, eta zerbait ataza ere
boretzeko gara izan behar dira. Hau nire nola garratzen da, pisan, ba, irakurmen zenbait ariketen dira zeugikoa denez, eta zuia ikustut ezagutzen dituzuela testuak izaten dira, eta galdera, esan dugun bezala. Pisan, eta ez bat erri pisan baizik eta geure kurrikulumetan eta pertzen ere, nola baita laburpen bat egiten baldin badugu edo sintetizatzen baldin badugu eduki osoa, aldugu ikusi hiru dimentsio nagusiak agertzen direla. Hiru dimentsio horiek hauek dira, eremu edo egoera, hau da, aipatu dugun erabilera eremua, nun gertatzen den komunikazio ekintza hori, eta hortik ikusten dugu ba, testuaren helburua eta testu ingurua aztertzen da. Irakurmena atasak eta hor proba behintzat jarriko dituzte ba, bizitzan topa ditzak egun testuak, testu errealak edo simulazio hori behintzat zailatuko dira. Eta bukatzeko testu motak. Idazkiak agar daitezkeen formetan edo elburu desberdinetan. Testu ikusiko dugu ze testuak agar daitezkeen. Aztak izago horren testuen erabilera eremuak. Nun ematen diren testu horiek. Pisak proposatzen dituen beraien azterketetarako testu, erabilera eremua. Erabilerak lau izaten dira, eta gurean normalean horiek izaten dira ere bai. Erabilera pertsonala, erabilera publikoa, laneko erabilera eta hezkuntzako erabilera. Ikusiko dugu lau eremu hauek denbora guztien errepikatzen dira, errepikatzen direla gure proba guztietan, bai eta PIRLS proban ere, ere nuan. Eta lehen komentatu dugu ere bai, irugarren puntua zela altaza, beraiek egin behar dituzten ulermen atasak edo irakurmena lantzeko atasak oso oinarrizkoak zirela, eta nolabai hemen agertzen dira oso laburtuak, zeintzuk izango lirateke bost atasa horiek. Irakurmenean, ikusten baldin baduzue goitik gara bintzat, ikusten zakizue, bi atal nagusi agertzen direla horiek, horrezta, testutik datorren informazioa erabiltzea, eta testutikat, edo testutik kanpo, topatzen dugun informazioa. Testu barruan dagoen informazioari dagokionez, aldugu ikusi testuaren atalen behintzat ulermena ulertzeko lana, hor bukaeran daukazua informazio zehatza ulertzea. Gero, atal horiek beraien artean ze harremana edo ze lotura daukaten, eta hortik ikusiko genuke testuaren zatiak interpretatzea, eta hor ere ja beste kosta bat ematen ari gara. Eta, atal honetan, atal horren barruan, testuaren osoa ulermena. Hau da, informazio orokorra ulertzea. Pasatzen baldin bagara beste aldera, testutik kanpo dauden ezagutzak erabiltzearena, ikusten dugu bi zati, testuaren edukia eta testuaren egitura edo forma. Eta hortik, ari ginen esaten da. Eskuineko
aldean, ba, bueno, pues, testuaren eduki eta testuaren forma aztertzen, ezta? Eta horren gainean, hausnarketa egitea. Bukaeran, agertzen zaizkigu atasa nagusiak, nolabait oso oso lortua, baina izango zen lehendabizi informazioa lortzea, informazioa interpretatzea eta testuaren informazioaren gainean hausnarketa eta evaluazioa egitea. Eta eskema hau egia esan gure ebaluazioetan ere jarraitzen dugu gutxo dela, kasi berdintzu, oso oso antzekoa izaten da. Orduan, hor da zuen azkeneko bost atalak, horiek izaten dira, pisan ere, ebaluatu egiten direnak. Ikusi ditugu atazak, ikusi ditugu erabilera eremuak eta bukatzeko ikusiko ditugu testu motak. Zer testuak erabiltzen diren pisan. Bi testu mota erabiltzen dira horrela oso orokorrean esan da, ezta? Jarraiak eta ez jarraiak edo etenak. Testu jarraiak, prosan agertzen dira, normalean paragrafoetan antolatuta daude testu horiek, eta egilearen asmoaren arabera antolatzen dira. Horrek izan nahi du, testu mota desberdinak agertuko direla, hor dauzkazuenak edo gehiago, deskripzioa, narrazioa, azalpenezko testuak, instruziozkoak, txostenak, registroak, eta momentu batean, euskarri elektroniko erabili, informatiko bakatu erabili genuenean, hau da, era, ebaluazioan, hipertestuak ere erabili ziren. Horren batuan, generoak agertuko dira, edozer generoa. Gutunak, edo txostenak, edo historioak, iruzkinak. Bueno, zer bat egiten da? Nik esaten ere nintzen, testu mota horien barruan, genero desberdinak agertzen direla eta genero horiek guztiak agar daitezkeela pisa barruan. Gutunak, edo errezetak, eta edozen agar daiteke. Eta lehen komentatu dudan bezala, saiatzen da testu horiek errealak edo errealitatetik gertu egotia. Testu horiek. Bueno, testu horiek direnean, horrelako testuak gara daitezke formularioa, testu informatiboak, txartelak, agiriak, mapak, ilustrazioak, eta askotan gertatzen izaten dara, bai? Gertatu izan da, testu mistuak agertzea. Prosa agian mapa batekin, edo marrazki batekin, edo diagramekin, hori oso arruta izaten da, eta logikoa da, ze gure bizitzan ere horrelako testu askotu batzen ditu. Hemen, honen ondoren, erakutsiko dizkizuet, pisan agertu diren benetako testu bat. Ikusten duzuen ez, testu honetan esaterako blogoa, agertzen da, testu mistoa da, agertzen da testu pixka da, honen baita, eskela antzeko bat, plano handi bat, marrazkiak, neurriak, testo mistoa da, beraz. Testu honetan ikusten dugu jarraia dela, testu jarraia tipikoa bat, testu literario bat, prosa arruntean, arruntean ez, makondo bat, eta esan egin forma aldetikan nahiko testu oikoa bada, ezta? Prosan. Eta topa esaten gure gai horrelako testuak pisan. Horretan ere pakoak arituko da leroago, eta
eta ikusiko dugu zertesku desberdinak abertzen diren. Hau plano bat da eta ikasleak kokatu egin behar da plano horretan eta ikusi ba, non dagoen edo nola jo nahi duen eta guzti sondo interpretatu egin behar du. Eta hor, irakurmenezko zera, proban atera zen. Hau da, egiten liberatu bat eta horri atera zen. Hau ere, testo biztu bada, zerrenda bat agertzen da, barra da, eta inguruan ere marko bat agertzen da, marrazki antzeko bat, eta ikus dezakegu ba, testo biztu bat. Beste testo biztu bat ere, hemen ere ikusten dituzuenez, ba, marka tipografiko batzuk agertzen dira, paragrafoa, plano bat hasieran, barketu mapa bat, eta bukatzeko kuadro. Pisako testu, beste testu tipiko. Egia esan, testu jarraiak gehienak izaten dira. Hartzen dute probaren bi herenak edo, eta testu ez jarraiak edo etenak eren bat, gutxi gora. Normalean testu jarraiak ikusten ditugu, baina horrelako testua ere agertu daitezke. Zuek ikusteko Pearsen agertzen den testua, normalean Pearsekoak bai dira, esaten dira jarraiak, luze xamarra, ikusten duzuenez. Hau da horretu, hau da L4-ako, eta horren gainean egiten dira horrenako galdera. Ikusten duzuenez, galdera batzuk dira anitzen artean bat aukeratzeko, eta beste batzuk azaltzeko edo bertan idazteko, item irekia. Iretzen direnean, item irekia. Galdera asko egoten dira guai. Eta adibide hau, da gure ebaluazio diagnostikoan agertu zen bat, ere atxerako testu bat, eta artikulua da, eta horren gainean ere, galdera itxiar zein irekiak egon ziren. Ikusten duzuenez, testu jarraia da, argazki bat agertzen da, nola nahi ere geuk ere gure probetan testu ez jarraileak edo mistuak ipintzen ditugu. Urrengo honetan, hau DBH-erako da ordea, ebaluazio diagnostikoan agertu zen DBH-tiparren mailarako, da, testu mistoa da ebai, eta informatiboa. Eta tipografikoak ere agertzen dira, argazki bat agertzen da, eta gero zerrenda bat, ikusten duzu gainez. Testu honek ere, galdera irekiak eta galdera itxiak zituen. Eta nahi izan ez dira, duzu gure horri aldean hau egitela liberatuta dugu, aldire ikusi. Amaitzeko, aurten, landu dugun irakurrena, ebaluazio bat egiteko zuz. Ebaluazio honetan, irizpide zehatz batzuk agertu dira, aurreko ebaluazioetan ere agertu zirena. Ez berdin-berdinak, baina oso antzekoak, eta hemen alduzue ikusi, nola pisarako ikusi duguna hemen ere agertzen dela, ez da. Testu idatziaren zentzu orokorra ulertzea. Horretzen bazarete, pisan ere ulermen orokorra lantzen zen. Informazio zehatza hautatzea, hau da, testu batean informazio zehatzak, informazio puntualak edo batzuetan literalak ere bai, topatzea. Testuaren helburua eta komunikazio egoeraren baliabidei antzematea. Izan ere behintzat helburuaren aspektua asko jorratzen da. Eta ondoren, azkeneko biak, testutik at, izan testutik at ikusten genuen genituena. Edukia interpretatzea eta baloratzea, eta forma interpretatzea eta baloratzea.
Eta irizpideen guzti hauen inguruan guk antolatu ditugu iten guztia eta bueno, ondorioztatu behar ditugu informazio guztia. Eta orain pakori emango diotitza, zeberak azalduko dizue honekin guztiarekin ze ondorioak edo zelotoak handitu du hartu.